bizi izan duzue azken urtean Gotzhonen falta. Eta zelan ikusten duzue herriak Gotzhoni egin jon homenatu. Saiatuko naiz, puntu bizeri, aldatu bizeri, erantzuteko. Gure Angel Mari ia ziltzen. Aurten gure Ignacio Panzaigu. Orain daukagu, orain bertan, Karakasen anaia Jose Luis, infartuak jota. Beraz, gu Gotzhonen anaia rebok, heriotza, begien aurrean darabildu. Baina fededun garen ez, Angel Marin heriotzak emantigu. Posa gehiago mina bai. Izan zarako beti maita jardunean ibilitakua. Eta gizon, langile, kristan eta jesuitza apaiz garratuta hiltzarako. Horren erakusle, bedakatzen egu hilabetietan, esker honez gainezka eta fede biziz eman zituen hilabetia. Gure partetikan, hemen anaia Arregun partetikan, hemen deko Angel Marinen ama babesuetakoa, baina Anita, hemen dagoen gure partetikan, alegin egingo dugu, gure Gotzhonekin bat egiteko eguna, alik eta gizien atzeratzen. Baina hori etorreko damian, posik egingo dugu bat Angel Marinekin, Angoikoaren zoriosko atzu. Guretzat oso zaila da neurtzia Angel Marinen lanen eta emaitzen balioa. Baina haren lanak euskeraz eta euskaren alde eginak egindakoa, bai Euskal Herrian eta areagoen bai, eman duen eta egin duen oiartzunetik susma dezakegu labaiz zenbateko aitorpena, onarpena eta ian miresmen eukidaban bere lan. Pozik irakurtzen ditugu alabanza guztixak, baina beste alde batedikan rituotu behar dugu gure iritziak, etxekoenak, ez diranez fidagarriak, geixo baiesten garela, kanpuan eukidaben oiartzunaren merituetan da aitorpenean eta miresmenian. Beste alde batetik ganez Euskal Herrian bakarrikan, heldu ibaren ere jakintzuen artean, zelako on iritzia jaso daben Angel Mariren lanak osa handiz ematen dugu. Eta beste alde batetik baitxe ere heldu ibar osuak ere, hori esaten du heldu ibarko Angel Mariren lana oso interesgarria eta goragarria izan dela, eta horren lekuko gure heldu ibarko udala, horren beste lan eta etxaldi eta bultzaka dematen ari dena, Angel Mariren oroipena eta izena gogoa geratu den alik eta luzi. Beraz, gure Gotzhonen anai Arregun partetikan eman diari eskerrak Euskal Herri osoak. Eskerrak heldu barka guztioi, heldu eskerrak baitxa ere heldu garen ibili dirazen erakundei halako prestaketa zutzua egiten Angel Mariren alde, eta batez ere eskerrak ayuntamentuari udalari, beraz, gure partetikan, txalduak eutabitu. Udalaren partetik egitar talde bati dituen joan, euren ekarpenak eta jasotzeko, eta Josu da hemen ordezkari gisa, eta batez ere nahi nolako omenaldi hau ez izatea udala antolatzari modura gertuko da, Roberto Izarrakin batera, baina nahi genuen herri omenaldi bat izatea, ez izatea erakundeen omenaldi bat. Eskertu Roberto Izarrari indagoen lanagatik, eta bai udaleko euskara zailean egondian lantigieri, baina batez ere berezik egiten lan bereziagatik, Roberto Izarrako Imanoli eta euskara zaileko Kristinari, benetan lan oso nik ikusi dutena oso lan politxe egin delako, eta benetan ikusiko oso bere bai. Kristoguntzako Gotzhoni euskal personalikiko grina hori Durangora ikastea egun zanien. Azpintak ematen zotu zaun, holaxe izan. Ordutik euskaran alde izugarrizko lana izan da, egin zaban, eta bere bizitzako zereginetako batu izan da.
hizkuntza tanak maite zituen, eta esaten dagoenez beratzi hizkuntza eta berbaitxeko gauza zen, baina, garbi izan zeintzan beria hizkuntzia, eta arriskuen zela ikuste zaben, horren beste lan horregatik esan dut. Gotzoniak beharko euskaltzaliok eskerrona erakusteko modu bat uste dela omenaldi hau, eta, egin zaban lanagatik uste dut omenaldi hau, egin jakozenak eta ingo jakozenak ere danak ere zentsuela. Dana da, omenaldiak politxak eta diakosko badia ere, Gotzoni egin aljako erregal hori honena, edo derrena, izango da bere ametsa zena, Euskal Herriz eta ergoi bat, herri euskaldunak esatia, hori lortzen lana itxen segitzea, hori tokatzen dugula. Esan dela, euskara edo euskara.